jaso ezue, eta, horrengo puntuan, azkeneko primo guztalean, azkenean egin primo bat izan nintzake, aldaketa bideo botazio matena da. Bire horretan akta, ustalean bakaluko pleno bat da, zutzaten egiten da. Bigarren puntua, 2019ko aurrekontuen bigarren aldaketa. Aldaketa, kasu honetan, gehienetan, aurrekontuen partida agortze fasian, agortze arriskuan sartzen dianean, askotan partida eta hainbat volumen ekonomiko aurre ikustia ez daulako ez izaten, aurrekontuak aldatu bestearen horik ez da egoten, ez? Orduan aurkeztan bigarren aldaketa da, eta orduan, plenora kai dugu aurrekontuen aldaketa, ez ere, bai sarrerak, bai gastuak, eta diru-laguntzak eta barrak, agortutako partidak, ikusten egin igual, justu batzuk egin gara zeudela, irailean daude, irailean bukaeran, tiren azkeneko zateia beritzea, eta pentsatzen dugu, saldeketan honekin, nintzat beste aldeetan gabe, netziko elkarze zilua, eta puntu aldeketan honekin nintzat, korritu beharko induken naiz. Orduan, aldaketak termino absolutotan, batetik, sarreretan, eta egin lan gehikuntza 100.000 euroko izan, eta 1.000 euro begarren da mazazki euroko izan da, eta hor nagusiki volumen horretan esarte zaio bat epikan laguntza, eberen laguntza bat, hor bat zuak eterian aldaketan laguntzan, bere sistemara, enpresa batek egin laguntza bat zegoen eta laguntza hori, eta gero beste epikan baita ere, gehikuntzak eta gutxikuntzen arteko desfazia kontutan hartuta, gerakinetik horremanetetik 80.996 euro atera ditu, eta horre kontutan sartu, baina esan dizuten arrazio bilatik, aurrekontu bat behar ez dela apostatuta dukitzeatik ez. Eta gero gutxikuntzetan, sarrai edo gilionez, 85.000 euro gutxikuntza bat, eta gero, batez ere gehiena azpimarratzen da, arloan, oda gastuen arloan, 100.000 euroko gehikuntza bat sartu da, eta 100.000 euroko gehikuntza hori sartzeko, hainbat partidatik gutxikuntza batzuk egin behar izan dira. Esan diet, azkenean da, aurre ikuspen bat egin, eta beti suertatzen dira hainbat partida, daukion arloak, gastu horiek egiten dira hilabetetan, gastu horiek izatea aurre ikuste ez dalako, edo egiten prebisioa arabera, ejekutatu gabe, eguneko ejekutatu gabe, gehiatuko diala aurre ikusita edo estimauta, orduan, partidetatik gutxikuntza bat egiten da, agortu dauden partidetan ikuntzak egiteko. Eta, esate izueten bezala. Guzti hori egin gero, gerakinetik 90.000 euro, esan egiten bezala, 896 euro hartu dira, eta orduan, definitiboki, behin betiko, 2019ko aurrekontua, 6.500.000 eta 8.918,45 eurotan gelditzen da. Orduan, ez dakitu, jaso dituzuen informazio, gasun batzuk dinari hauen agertu zitezuen, eta, horrazkazu datuak, ikuntza batzuk eskatzea bidea, beste batzuk ikuntza auditen bidea, nagusi dena daude, gastutan, konsumo energetikoaren gastua agortu ditu zitzaigun, eta ikuntza behar izan da. Gero, agiteri saiak ere, ikuntza importante bat behar izan da, hor behar agiteria publikoa aldatu zanean auditoria, hasiera batean egin zen azterketa horretan kontutan hartu etzien hainbat puntu ilun zeuden, eta puntu ilun horiek konpontze aldea, gogorra batzuk egin zian, gaur ikusi gabe zeudenak, auditorian ziela kontutan hartu, eta horrek suposatu gain kostu kontutan hartuta, horrek ikuntza bat behar izan da.
Bueno, orduan, termino oso dututan azalduta, apur bat hori da dukaguna. Pentsatzen dugu, handik eta honekin, eta entzat bukatu barko manduketa. Orduan, primera jarri behar da, kontuak eta primoak manatu behar du, eta orduan, maigina jartzea, hau eta hau. Ez tegit, osatu horretik ez horretik argitu, edo ipatu esan, behar bat Bueno, pixkat aipatzeko, Ibaiarretako proiektuari zero gelditu dela, eta hori da pixkat, aipatzeko pixkat tristia, ez? Igual izan da, aurten ez dalako zer egin, ez dialako obrak egin, da diru hori, enpilatu gara bezaleko batea, hori ondo dago. Baina, arriskua nahi emateikena, eta pena ematen duena da, proiektu bat martxan zegoena, nola bai baki gauza batzu daudela, eta genuaren arazo batzu ditugula, eta zehata bat, eta urbanistikoki baita ere, igual beste modu bat ikusi behar dela ez. Baina egia da baita ere, subentzioak gendukala, neko desentia, eneko libro gehiak, eta subentzio honekin, udalari gota 5.000 euroko inbertsio erreal bat tokatzea izan mitia. Eta, kasu honetan, galduko ditugu aurtengo partida, eta galduko dugu baita Eusko Jaurlaritzak eman zuen subentzioa osoako. Piskat gogoratzeko eta asko luzatu nahi, piskat gogoratzeko izan auzo bakarra gelditu da Ibaiarreta atenditu lokal publikorik iztauka, elkarte bat badago, eta elkartea zailatzea zerbait aktibidadeak eta ikia eta festak eta bilerak eta ez da oinun lekuik, eta, egia da, gure legaldian, lehenbiziko proiektua zen politik irautegia horreteatzea, eta pixka landu nuen gauzako zinegotzi izan da landu nuen pixka proiektuari aurre emateko, egia da, legiak oztopoa jartzen ditula, del suelo, eta bada zerbait gauza, baina egia da baita ere, 1000 metro inguruko lursail bat rekuperatzeko dagoela, publikoa izanik rekuperatzeko dagoela, udalen izenean jartzeko dago hondikan, eta lau legislaturan inork ez du hortaz lanik egin, udalek hori bere izenpean jartzeko, eta hortan nebile, gehien bat hori zuzen gaian, eta baki lursail jabeekin, gure familiakin, kontaktu daude, abogauak medio sartuta gelditu zian, ez da egiten momentu hortan nola da. Eta pentsatzen genuen, igual prorrogatzea zeola subentzio hori, ereneko subentzio hori, beste 2 urteako prorroga badago luzatzia, segun ze asunto tekniko da den, igual gutatik aparteko asuntu garen badia, igual luzatuko benuke, eta izan laike proiektu hori aurrera eramateko posibilitatea. Baina egia da, horrekin berra zaudela aurten, zerbait hasi beharra zion, eta ez da hasi, terreno hori izateko rekuperatu lau legislatu datan, ez. Zuekin bilduta gero, preferentzi ikizkiluzu ematen proiektu nahi, eta ni berriro ere aipatu nahi nuke, berrikusi beharko genukela, eta bintzat lur publikoa denez, zati bat rekuperatzeko dagoena, aurra ere rekuperatu beharko litzake, eta baita ere kontu izan lur hori lortzen duenean, zerbait ere ikuntza simple bat bare auzo errepublikula. Orduan, hemen 60.000 euroko aurre kontua zegoen, 55 emate zituen Eusko Jaurlaritzak, ere subentzioak, eta azkenean 0 gelditu da. Orduan horrek emateu, como que 0 gelditu gara, eta ez duela izango auzoan, leku publikoan, beste guztiak lortzen izan. Orduan, kasu honetan, nik onartu ingoitut, aurrekontua dirua galde bat idebestea pasabak dira, leku batzuetan gutxi gastatzea, beste batzuetan gehiago, eta nik hori izan behar daukat, egia da, Ibaiarretak ez du ginen ezarri horreik, gorkun diru hori epilatu behar zuen no baitako. Baina, pintzat, zuen izan nizueke, egintariek ez astutzeko auzo batek behar dituen gauzetako, berriz aurrekontu egiten dienean, partidaren bat bada,
berriz erkuleratuko da, omentzioa, ze omentzioak ja erdi prozio batek dutzei guke, eta egun batean zerbait inberkoa lema dugu, inberkoa lema duzue, egin kolumna tokatuko igual, orden du da. Bueno, eso da igual bi gauza, ez hau bitzi izan dugu. Ez da bidea, hau da bi gauza. Bat da, esan bueno, erabaki politiko puntua, o lehentasun kontua izan daike, eta hori da, guk zalantzak bine izan duguna, eta aurreko legealdian ere zalantzak sortzez izkiguna. Hau da, auzoan bizi berritzeko lago proiektu batek eragin positiboa izan izakera, auzotan auzitan ez du inor jartzen, ez gero kontua da. Zestua beha, herri proiektu bezala aztertu eta zestoko landa ere aztertuta, guk zalantzak genitun. Batez ere ikusita arroa goiko kulturetxearen nagoera, kulturetxearen publikoa izan da. Gero Ibaina Gintar, esan leheneko estatu gaurko azkenean Ibaina Gintar, unia bea oso gune txikira da, bizizeatenak, barriatuta bizizeate, normalian mugitzeko jende asko ekotxe hartu behar izateko, honak gainenetik esan da iruzitzako arroa kulturetxe handi bat eukita, eguneko publikoa, eta ikusita azken urtetan izan duen bilakaera, berakako bilakaera, arroa bilako oso bezala berakako bilakaera izan duelako, arrazoi ezberdinagatik, periuzitzeko ningual, basegoen aukera, arroa goiko kulturetxe hori behar bezala indartu, eta egin, Ibainaritako osotarrak ere, zebasari batzu gaina, arroa horitik gaina gertu daude Ibainaritako erdigunetik, orduan ikutzea izagon, hori igual hobeto aztertuko ditzabela, eta gero bestetik antzan bidea erabilduarena, ez? Eta, bueno, ziritzen abidea respetagarria, ikusten genduen, zestuen ere bazeko eta bestein bat auzo demografikoki igual Ibainarita gaina importante zianak eta ez daukatena ere olako oso elkarterik, ez? Gua dela, bestia dela, horreku zalantzak izan genituen eta gure gainean ere ez denon bat ere garbi ikusi, ez? Naiz produktuaren aldeko arrazoiak ere, mai gainean egon. Eta gero bestetik izan da teknikoki. Teknikoki Karnal baipatu bezala lurran titulaitatea zion, baina hor da egila esan nahi zuen dikan eskuratu gabe egon, nik uste, hori titularia edo jabetza publikoara pasatzea ondagarria dela ere jantzako, eta hori segatu behar dugula, da jarraitu behar dugula, hori materializatzen. Eta gero bestia zion da eraikigarritasuna. Eraikigarritasunan inguruan, konsulta bat egin zen, batez ere interes publiko deklaratzearen inguruko konsulta bat aldundian, baina gero egia da, hasiera batean, aldeko eritzi kakotxartean pasibo emanagatik ere, gero aldundiak ere hor, gauzak ere maien instituzioa oso garbi jarri, eta hor ondik amintzat, ere horretan, konsistentzi urbanistikorik ez dagoela, guain gaur egunean, ezer ere ikitzeko. Orduan hori, aurreko legean digo kontu izan da, eta orduan momentu honetan behintzat, egia da, digu laguntza bat denetik gaina jasotzeko egita dola, baina beste kontua da, mentzilean hor, ez da baina horreko kirikan, teknikoki ere hor ezarri egiteko, momentuan gauzatu duen bezala. Orduan, hiru oso dut pixkat mai gainean jarrita, guk ez den badintzea ikusten, aitortuta guk proiektu bezala ere, zalantzak genitula, eta behintzat, eta guk behi garaian ere guk mai gainean ezko jarri genuen, gainenetik sinpetu eta juten arrazio bilatik ez. Horrek ez du esan nahi, aukera gu erabat itxi berdanik, eta torkin gurbilera guztien badira, eta nik esangoet, landaguneak eta usuak jardu bizi berritzeko girua hor, alako, egutako oso elkarte nindeo prefabrikatuen aldekoen naiz, baina gehiago naiz, pasilden eraikita dagoen eraikin batian zerbait egitekoaren aldekoa, nik lasako proiektu ere handago, baina nik uste landagoen seguro impactu egiten duela, eredu hortako eraikinek, baina, ez da bezpaino igual horrek. Eta gero, bestia ere, Carmelo Pina itzen izan dugu, kontariko izta Carmelo Pina bai, ez tia bizkat guk, Ibainaretak dagoen kezka bat dagoen konsensu falta. Bere garaian, aurreko legealditan ere, gai honekin auzoa honi izan denean, ari garaia da, baina auzoa bat ere badorelako auzotar batzuk proiektuaren kontra
guzti hori bizka bat pakete bat sartuta, gure ustez momentu honetan, igual zuretzak ez dago nintzen ematen, proiektu hori zela gozatzeko. Esan dituen arrazoi ezberdin hori kontuan hartu ezkerretutu da. Nausik arrazoi hori izan da. Bueno, hor, bi minutu. Pausuan, pausu parremat, egon dezake igual kontra lokal publiko bat ez duela nahi ikusi pausuan, ez? Ez dakit, bueno, nire bat inundia datorren, ez, asunto eta oso luzia da. Eta hori zuen 2007 datorrela arazori, hango betela nintziara. Orduan auzotar batzuk auzoa bozkatuan gareatan, eta orduan beste batzuk muntzik garako nik ezin ditu lertu ez eskoa proiektu hori izaki, ez? O ezin ditu lertu bidie bat muintzen nahi dek, eta zein da gorpuz egia irureko gorpuz hori, eta beste auzotarrak ezin ditu lertu kontra bide hori eskonpontzekoaren alde gotia, ez? Orduan, ezin gaitu, pixkat fijatu batzuk izan nuela proiektu hori ez dezue aurre eman behar, ez dezue gara usuan, hori laguntzako bakarrik puntatzeko kafe bat hartzeko, edo zarebetako, bueno, alizuek gainetik gangu izteo sozialerik eskatzen, goizteri leku bat, irikiak, sortzeko, eta han dinamizatzeko usua, ez? Baina, ezke, bilera hori gara ez ditu betortzen, auzoan partez dira hartzen, festetan ez ditu azaltzen. Orduan, claro, haiek ez bile olako leku bat behar, baina moitzeganok edo handaudenok leku hori beharko ginuke, hori alde batetik. Bestalde, proposatzen zuen kulturetxea Arrua goian zior, auzotik 2 kilometroa. Eta baserriak, gehiena elordi egungoek, luzena daukana, eta kotxez haiek ibiltzeko, elordikoak eta irude txikikoak eta bat baino bestiak, 500 metro barruan gatxaber, radio batean gatxaber, eta normalen kotxe ez gaitu gauzuen ibiltzen dut batetik beste agoteko betzik eta honi ez ibiltzen. Eta bestalde, hirugarrengoa lur zailana, legiak, lurren legiak, zuro 2006ko egizaten dira artikulu batean, zaitzen da, nota sortzi guzti. Interes publiko bat adierazten balema da, udalak adierazten balema dut, eta bizi lagunak adierazten balema dute, onartzen direla ekipamendu kulturalak zean auzotan, ez? Ze bestela, nukleo rural bezala uste joan behar dula plan bereziak egiteko, eta orduan nukleo rural etziok ibainarrita izendatuta, eta orduan aukera bakarra zaukat, artikulu horretak ikotekoa. Ez gertatzen dek, nunbait diputazioan normala eztek figura horretak ikutia, eta orduan teknikoak zenbait gauza handarrezak egin baino beto, zenbait gauza eskatu zizkilen, interes publikoa adibidez adieraz egin duen edo etxetik etxola oso garbi, eremuaren planua, titulariari udara ez daukala, horregatik, la legislaturan ez dio gure ganatu, etxak titulari horregatik ez egin duen muitzen, familiakin, ibarrune familiakin, behaiek bide batekin gelditu joan, udaletxeko bide batekin, jarri bide batekin gelditu joan, eta horren ordezkotarren baten handerrazak edo, handik ez dira eman, eta horren zinarian hori dena lotzen, zumentzioa medio eta bat, posibiliak ikusten ginen hori aurrera mateko ez. Baina biladek, urbanistikoki, teknikoak, diputazioak ez dira ate hori irikinei, bordezateak, ez da zenbait auzo otorri daitezkela atzetikan, eta baina nik izatik legi hortziok, gu legia kumplitzen bali badio, guk zan ditu dala bezala, zergatikan etxiu ematen, bestalde, beste auzo txiki emateken legia kumplitzen badu, hortako zio, eta irikila bat emadak hau, 2006ko lege hortan hori badaula jartzia, nik etxiot horlako arazorik bilatzen. Egia dek, adostasuna bilatu horrean eduke auzuan lortzeko, geu izango bat joko, neu izango nau, etxetik etxea jongo nau, proiektua dirazteko, ni uste bilera hortzen gilitugula, eta hemen planteatzuan, dirua proiektuan zako izan behar dian, kamila edua ginen, zerbitzua dudara, ezean auzuan, ez ditu gazteak eta ez ditu gumia. Jenden du behitu zakau, eta jende du azio, basarri batean, beste basarri batean, beste basarri batean, bestean. Eta horrela, eta orduan haiek ditzakore, eta nun baitean, nuzian ditekore, arratzaldean, leku bat ezinbestekoa da guretzako.
Etzio, bestela, etorkizunik etzio, bakarka danak, eta matematik esaten modu, etzailu landu iritzen lokal bat aniotea, landu irila bere itxen, baina beste egintzak gutxi bizitza aurrera bat. Nik, zaure baina, ez da tekenean ezinbestekoa da. Diskurtso hori, oindala, tokauzitek aitzia baita oindala, 7-8 urte egin. Kello. Bai, nahi pertsonalki hori. Ez, 10 urte gaitu eskatzen. Bai, hori, pentsago, nahi tokauziten oindala 8 urte. Eta diskurtso hori, berdineta, hain garantitua, da hon araztua, ikzatini baino beto, neko desente bazakitan zer da, eta, ni uste aurrena, hauzuak, euki berdula garbi, batzuk oso garbi ekazue, baina danak ez. Aurrena, ni uste borroka hor da ekazue. Hori de, eta, klaro, izan bazan ezke, beti, EH Bildu o guen bat jugu da baina. Lau urte, egontzate udatzen, gainak egu bertan, eta ez ditaitu proiektu honen, azkeneko urte arte mogimitoi. Eta hori berriz edek, hauzua hil nahi dezue bezala. Biliztek pixkal, bihitzak egin izartzea da, eukidezuen lau urteko aukera zeuek, benetan hain garrantzitsua lima zan, proiektu aurre atatzeko. Eta oain ja, aurreneko gutien, hibilebeteko etortzia matxakatzen esanaz, segi eta segi, eske... Horren batek izan izan da arazoa. Gure artien ere, zinegotzila urbanizmokua eta, gehien bat hori, izan dut zestuako herritar bat. Ez da izan auzoko herritar bat. Orduan, eta baita, nire eskakintasuna hirigintzak nola funtzionatzen duan. Ze, nire jakizan manun, plan orokorrak ziala, ez dakize gauza ziala, lehenbiziko urtetik hasiko nire. Baina, nire gatzakan buruan, poligirodegi aurrera aterratzen, eta lasai, hori gorongo proiektuak. Ni hasi nioen ja, lehen urtikan, nire etxakit zer fetxetako presupuestua zazpak modularrak, 3 bat zazpak, hasi nioen moitzen. Ez nioen enteratu terrenuan egoera, azken dugu bigarren urte arte. Ni betzatzen egin, han plaza... Baina pizkeo autoria eta jazta zaba. Arna betzatzen egin, han plaza inguruan, hainatuko inala, terrenua hauzuko ginozi, eta eman guzula. Hauzukoak, plazan aldameneko jabiak, Ibardunen tarranak, zantzin ezetz. Eta hor duen hasi ginen, enteratu ginen, hauzotar batek izan da, horrek kontuz, bigi hartu zuen, da horrek tratu gadaka udalakin, eta ez tegit beteta behiratu zazu. Hasi ginen behiratzen, azaldu dituan espedientia, azaldu dituan papelak, eta hori izan duen, azken 2 urte alde hortan. Eta ja, hasi nintzanean aki irigitzen, hasi dituan, eske plan berezia berda, denpa egozko maten. Ez, alpere zauditza, ez da gize, geure artean, ari ezan dut. Eta nire duen, ze, ez detelako makinaria urbanistikoa ezagutzen. Baina, zitxuen beste abogatu batekin komentatuta, ateaz ditzean, artikulu hori, eta 8 uste dela, eta alde zuru, 2005. Hasi nire behiratzen, da ez dantzen alde hotatik, bazio onartuta, ekipamento en zona rural, ekipamento atitia, deportibo, kultural, eta si ez interes publiko, alduntak ikotia da kasue, intzak prueba, hor, muitu nio. Baina, ematen duen eze, plan berezia, okerrez bala emanago, nukleo rural bat izendatuta, orduan, etxio izendatuta. Orduan, hori, espaldemur izendatuta, ezin dira horre eman. Eta bestaldetik, 2006ko zerako legiak izaten duen bezala, diputazioko teknikoak ez ditu gatzeritzen, zein da soluzioa? Nik ikusi dena aurren bintzat, porque ezatekena, interes bezala izendatzeko, hauzuan ez pasaueten danak batea, oso zanerik, horretzen hau, zabaldia dana batea. Zanei, biek esaten badu badu ez eta 10 esaten badu baiez, zer da horreta? Hombre, zein da? Bestela lezaila balima da, 10 junda lezaila balima dao, nik lazao, tabar ezaututa, eta pentsa hori bat emat kontra lehima. Baina kontra zerratik, lokal publiko baten kontra zerratik du merdo. Nik ez ditu lertzen. Arazoiak, bizaitu asko, baina... Esaten baiak, farol batek argi bat diteola, etxe kantuik batien batek eta zula loiten, baina lokal publiko batek, ezaiak leku bat, biltzeko leku batek, zeinik kalte ikioan. Nik ez hori izango, ezin detelako ia sinistu, baina hain txokuetela
Arrazoi bat, hori fijo esaten. Osea, haitxu izan izkiteta, han, auzokoak. Esan behar gauza bat, gurekin biltzen dianean, gurekin daudenak, obiltzen dianak, ez esku inork ez tegik izaten. En todo caso esaten, diru hori, erabili beharko litzaia ontako, baina ez esku ez tegik izaten. Eta esaten, diru hori ere ontako. Hartzen balen badu, ontako izango da. Eta ez balen badu hartzen, ez dugu eskartako izango. Baina ontako da. Eta azkena, meningin bilera eta osotar gehienak, torpio gehienak, bai? Baina inork ez ziren esan, ez dugu nahi. Esan ziren, diru hori berdu, bidean txako, porque zure alde hartan bizizaten hau, ja, elorri aldea gote izaten hau, bide hori berde zuen. De acuerdo? Gu adoz gaude eta beti honina adoz, gertatu zena. Baina gaur eguna baina, egon aipatu genuen zela adoz, katxau, hori aurrea emateko, berdan izan. Bueno. Nik, bukatza bai. Nik uste egiten etorpegidegi, bai, personalki implikatu ginen, asko implikatu gaiz, gute askotako kontua dek, eta guztien gulertzi, bai, sensibilidade ez irekitzia, eta guri mona jutzatek, kontua dek. Eritzileak eritzik gana, momentu honetan, da, maigenen daukana da, egitate bada, da, hori gaur egun. Ekonomikoki, hori izan daiteke. Gero, ikusi beharko litzake, orduan partida hori, niko izan balitzen ziurrenik ez, lasakua, hori da, ekonomikoa. Juridikoki, garbi dago, hor, ikaipatu egin informatu juridikori, hau egin informatu juridikori ere, oso ahula dela. Eta azkenean, esan edetena da, aldunditik hasiera batean, irudi horreko legaldian gauza bat esan zala, baina gero ja pixka bat hori xehetzen hasitagoan ja, aldunditik ere garbi adierazi da, 2006ko guztorioen legearen arabera, hor, guk hartu den susmoa da, hor inongo teknikarik ez duela sinadure jarriko. Hain zuzen ere, gauza ez da olako bate garbi, eta informatu juridiko hori ere, guri izan zaiguna aldetik bentzat, haula dalako eta orduan arrisku batzu horrelako. Eta gero bestia ere da, eta santzua dira danak ez, eta bat ez bi ekatuko nizkigek, eta bat, udaletxe hontako teknikariek ere, esan izan digula, ulertarazi digula, hori ikuspegi tekniko batetikan, sinatzeko konsistentzirik ez da hola, momentu honetan. Eta etorkizun hurbilean ere, horren bideragarritasun juridiko urbanistikoa ere, hori da, guri esan zaiguran, eta gero bestiarek, eta ja, santzutan ez, piskat horreko lehengardilean zuek kudeatu bezue, eta hemen zuzen, irigintzako ardura zeukana alkate hor dira, gorka, kere hau ez zure ikusten. Horrek ere ikusten, piskat gu reafirmatzen gaitula, klaro, zenet, gorka bezala persona batek irigintzan, zestuan irigintzan urtegi eman ditun zinegotzia izan da, alkate izan dagoa, alkate horre, amasi urte udaletxea, Horrek ere etzun ikusten, hori ama, kontxo. Bai gainean badazkagula arrazoiak karrelo... Etxate zuek bainaretan bizi, zuek hemen bizi zatean garritan dituzue, zerbitzu guztiak lanoroian ez. Baina ire zautzen bizia, ez uste duen ziztuko erdigunean bizi, nire izin hau, herri honen periferian, eta bazak izerran periferiako izatea, orduan gero lehiziak leporatu nahi. Zeragien erainaretako azten horbaitzuk iri beste zambia leporatuko dire, eta zaguztik kontzaten hori ere, ez gaitu sartuko, igual ez da hori ere muan, porque han zarutzen biziko nahi, baina nik teientiko nahi, arruako. Eta zarutzen biziko nahi, lanan lapalako. Baina baina izangoik, denbora gehiago pastatzeiko egian, behian. Eta izangoik gaina, eta askotan, gehiago zairatu nahi garritarren alde ikeko goian, behian baina. Eta nik esateit ze falta dan. Eta zuen bizizate hemen dazkatzue azerak, argileak, ura bideratuta, bilera egiteko lekuak, sobre, nangoian ez zagau, ezerrek. Eta jotez batinen bilera bat osoan ikia, erriletzen bau, zemita jo ningo jo. Eta ez bazatea guten, ez da gizuela zer da. Argi bat, lotzan bat ezeak, eta momentan nizuen denguan, argi bat ez dauta zero kauzuan zarreran, gorkai. Oine, argiak haina nire buru bat iratzen. Argi bat, legalian hasieran, Carmelo etxena uzikua izan dian, Carmelo sana, argi bat. Pini gabezio. Hemen, pentsatzeik, argi danak osatuta askatzuela, jarri gabezio. Eta biriare beraziak. Gero, etzakit ertxiondo basarrean ondoan, ez da gitibora egaitu belkarrez eta subjektibo da jartzen baina, guztua eman gaut, ni bizi nahi zen etxea. Esan bat ergi dago. Esan nahi tena dek, etzakit egon nahi zen, artea gauzuan egon nahi zenan, gaikaldeko etxe horietan, igual sorpresa hartuko, Carmelo.
herri guztitan logikoena da, eta egintza ikuspegitik ere nukleo, erdiguneko nukleoak dirala, zerbitzuz osatuenak daudenak, hori arabek, bai hemen eta bai eta zean ere, munduaren bestaleko puntan ere, botikan leporatziaz, ez duan bertan ere, errealidade asko zauek, eta horretik esatik, gero, hemen persona egiten bizien ere muare, aurreko bere logika guztiak zeukak, zestuko erdigunean, 2000 personatik gara bizi bat dinagea, zerbitzuz ere hornituena hau egotia, ez? Oin, zakigu, hauzuak eta herrian bertan ere periferia, zestuko erdigunean egunero garbitzen da. Iriazpi hauzuak eta batera hauzuak, aztien bi bide bakarrik garbitzen dira. Hauzuak, behin begilare, horrek erazten dut. Baina hori Kontxo, baina hortik esan dekena esatia pixkat igual, garraia izan zitegik, ez? Nola daiteko insensibilitate izango gainak hauzuek, nik argitegin, ez dakit, adernei inutasunak alderantzi xarmatan amatzen egiteko raruanak, nik esan gure etxiak, argiteri aldaketa zer momentutik ere, ilunpe absolutuan dago. Etxe ikusi ez da egiten, baina nahi etxiak eragiten alderantziz. Ez da, hauztutako kasua, ziztuen ere, hori gertatzen. Baina esatean, zerbitzu falta daudela, eta hori oso importantea da oso horrean bateko. Ez dela? Eta hori nazte egin gure. Bueno, ez gaitu duzak. Ni uste, nahiko da. Bueno, besteik ez bau eskatu modelu. Rekurtu baketaren alde. Hau bat esan hartu ematen da rekurtu aldeetara. Ondorengo bi puntuak tramiteak dira. Hirugarrena da Ugamako ordezkaritza. Akordatuko zarte udala osatu genuen plenoan Ugamako ordezkaritza erabaki genuenean ordezkorik esan duela jarri, hain zuzen neu esan nuen, neu ala usten nolako ordezkoak hartzia, ez zara beharrezkoa, egia da, opositxo behar dementzun, opositxo behar epaimazonak entzunak horatzen ez, opositxo behar jarri mertzia da, eta zamarriko karnegola eta egia da, ordezkoak ere jartzea garatuta dauden. Eta bide bat aldaketa behingo dugu, eta gero justu garikoitzekin gobernu batzordean, esan behar niola, esan behar niola, eta azkenean entzait pasa. Uemako ordezkari bezala garikoitz dago, orduan ez dakit baina baldintzetan zaudeten ordezko izendatzeko. Ofizializatuko dugu, izango ditzai garikoitzen ordezkoa. Eta gero, guk egingo duguna da, gobernu taldetik aldaketa bat, lehen titularra ni eta nerea ginean, eta hain titular Aitor eta nerea izango dira, eta ordezko ni eta Beatriz. Ordunea, Uemakoa, zei euskaldima da, hola dituko litzake. Azkenean da, urtean bi batzar guztiak izaten diala, gainotzen gero. Eta, iguarren puntuan laugarren arean zeko da, hor, ez dakiu zeatik, zestoa udalbintzan begarean partzueragoko kide da, udalbintzako kide izateko bi erugu ezberdin daude, kidetza eguntata bestea partzueragokoa, lorreteko zuzendaritzago kide izan da zestoa historikoki, baina ez da egizarri akta behitzen egon geha eta ofizialki ezan izendapenik egiten. Horreko legaldian ere, izendapenik ez egon, akteetan ez da agertzen, aurrekoan ere izan agertzen, eta deitu digute eta esan digutena da, baina partzueragoko kide izan da, ordezkaritza bat izendatu egin behar dugula, restoako udaletik. Pentsatu dugu, kasua duitzen, nego izango entzake, eta gero ordezkoa nerea pentsatu dugu. Nerea hori zola, hori idea izendatutzat jotzen dugu, eta webgunean eta gainitzakoan ekanka udalitzako ordezkaritza, udalpitzako kidean bitartean bintzat, izendatuta gelitzen dira. Ez daite tramitea da, nondik pasagarrekoak. Eta, bosgarren puntua,
badakizue, uztailean, Nafarroan, gure izan zirela, batez ere Baibar eta Riberri inguru dietan, eta horre zona katastrofika ditzen den kalte hori sartzeko prozesu eskakit usatu egin den, azkenean dirulaguntza batzuk eta egon dira, baina kontua da gertatu izan kalteak, horietako kalte asko gaina eraikin da ekipamentu publikoak tartia izan da. Irudi, ekonomikoki arazo handiak daudela kalte guztiari aurre egiteko. Orduan, biaiek, behen ekimenez, eta batez ere Tafalla eta Erriberriko udalak bultzata dirulaguntza kanpaina bat martxan jarri du eta Euskal Herriko gainontzeko udaletxe guztiari laguntza eskatu dugu. Orduan, iruditu elkartasuna adieraztea gauza bai etikoki eta bai humanoki oso gona da kontuan hartuta eta momentu honetan han beharrean daudenez testimonioan izan diteke, baina gure irudeko ekarpen bat luzatzea behaiei, behi izan dira eta gero inor ez behila izan, baina inoiz igual guri tokatu zaigu eta iruditzezatu bentzen dago irudeko dirulaguntza bat, testimoniala da, baina horako ekarpen txiki asko eginez, entzatu nahi dugu, gainontzeko udaletatik mandako dirulaguntza horrekin, horretako kalteak hobeto konpontzeko balio izango behaz. Orduan, plenoa akatzea pentsatu dugu da, eta horren plenotik pasatzea da kontua. Orduan, espalgo prozeek edo, onartutzat ematen da, dirulaguntza hori, irudeko dirulaguntza. Eta gero, seigarren puntua ere antzeko agitak, azkenean urtero da fosilaren elkartea, eta hau gero sartu da, hasieran biali zitzaigun gai ordenean punto hoetzegon, bigarrenean sartuta zen. Ez dakit, bigarren deialdian sartu da, ez dakit begiratzeko bere izan dezuen, esan begiratu niko zengoeke, azken momentuan bidelia dako, eta azken momentuan sartu dako, zigarren puntu hau, ero guztien dugu plenoako, edo bestela da, beste gabe, azkenean hori tramite da, urtero, hiribarruko proposamen bat usatzen du, aditaxek, gero hilera bat deitzen da, etxe guztietako deskrien hilera bat deitzen da, eta hau egiten duten planteamendu urtengoa da, gure eremurako 0,2ko egoera. Beste gabe, proposamen hori da, momentu hortan da. Gerotik aparte dago beste aldarai batzuk, baina nagusiki aldaketa eta hemen onartu beharrekoa, azkenean, taritek bera suposatzen dunez, hori ezin bestien plenotik pasa behar da. Eta orduan hori da, finean hori da beharrekoa, baina egila da, jatorrizko gai zerrendan etzegoela gai hau, ez zuen gokitu, baina nahi bat zure gaur onartze dugu, ez da gaur pleno guzti dugu, beto behitu nahi bat imaz be. Hori noan hartutzat, ez da norma. Eta azkenean puntua, ez dakit, galdera erragu edo besteik mandikango duzue. Ez gaur, eipatu duten kexa hori kiroldu diren inguru atxexatuan publikokia azaldu ez. Gehien eta keja alde batetik kiroldu horiek funtzionatzen nola jarriko den modelua nola azaldu da, informazio nola azaldu da, eta gero modu bea ez. Izan dira konbertsazio batzuk, pribatu bat, informalak gintzat, adierazten zuten, alkatia ikuspuntu zabal batekin ez zegoela itxita, modu jakin batekin ez. Eta sorpresa agradablia hartu genuen, itzen genuen hiru aldiz. Gero gertatu da izan da, kirol maila eratzeko egun horretan, proposamena gauzatu da.
aurretik bilera ofizial batean aukeratu behar dugula jakiteko. Gaur gobernuatzordean atea da, baina nola etzion plenuan, logikoki, pixkak, ez dut esango eskibatu, baina ez lehentasunezko gai bat, eta nik tema ateatelako, pixkak xautu dugu, horrandu dugu. Baina ez da egon aurretik informazio trukaketarik ez. Baina hori izan da, hori baino gehiago eskatzen gaitu, pixka bat, gero eman den informazioa nola martxan jarriko den kilometrikoa. Hor bai izan behar dut, dut ustez, moz berizten dela hartu den erabakian. Aipatu dut, kirol instalazio maila honetako eta dimensio honetako ondo zaindu eta ondo kudeatzeko, hiri baldintza, hori ere muraldu dut, bata da izan baliabideak, organigrama, funtzioa, hori dara koordinatu, komunikatu, gero da kapitita, eta gero da mantenumentua eta bere jarraipena. Da hon, baliabide humanuakin, iruditzen zaitu motx iruditzen gara, beste herri bateko gara, portsa batetik, jornada erdila, kirol zuzendari bat, kirol kudeatzari bat kontrakatuta. Dauden bi langileetako bat, murrizketakin. Beste batek, zoapatu duguna. Garbitzari bat jarri, eta txabagarria da, aitortu izuet, eta usten dela bat modela, zerbitzua aurkitzen behar du, ordu gehiago egiten behar du, arraren bat behar du, eta zerbitzua bat behar du, baina usten du. Garrixen izan ditzake, amendik egon, hilabetatuta ari egon, hau ze pasatzen du, baina ez. Hau ze pasatzen du denok, moz geritzen dela, eta horrek beste erantzun bat beratzula, eta usartagoa, errealagoa, eta ez lau urteon, bi langile horien adinak eta dago, gero haiek jubilazio adinen sartzen direnean, orduan ja, beste herritan, inguruan, horreko tamainakako ekipamentu bat kudeatzen da bezala, enpresa batekin, sai honberrian amendik da urtera, iruditzen zen, oaintza da momentu bat erabilbide hartzeko. Baina. Eta bategoa izango dut noski, baina gure keja bintzatu zela nunez bako bide Adibidez, duela dauzkago zuzte, niko nintzen horrekin dugea, bos aldiz, izan amatera, ondarroa zo iguera barkatzeko. Nintzen, bos aldiz, bos egun ezberdinetan eta ordutek ezberdinetan. Eta ez dut inon aurkit. Bain, horiko dira, handiagoa izango da, ordunia birekin, bos aldiz. Bai, dugu ezberdinetan. Niren dut aurkitzen, bain, kene baten dut. Hori arazoa, pentsatu dugu, gutxinez agaiz, nire bat gehiago. Ikan izango litzateke, edo ez markin ninguna, zerbitzu emateko bi gehiago. Praktikan garbitzaile bat hartuko baldin bada, eta kudeatzaile bat hartuko baldin bada, personalian iguala da. Hemen daude bi gai, ez da ikuste bat, eta pixkat hitz egin dut, horrekoan ikuste ditut gaiaretan. Hemen daude bi gai, bat. Horre egin da obra. Horre egin da beste da, hori egin da dago eta horre egin da. Askotan gertatzen da, administrazio publikoan ze gertatzen da, obra egin aurretik, nola, ingresez think tank edo, pixkat alako berpentsatze prozesurik ez da egiten, eta orduan egiten da obra pentsatu gabe, obra horren funtzioa zein da. Gero, obra amaitzen da, eta gero, sortzen dira arazoak, eta obra horren bueltan gertatu egin gauza guztiak, hori ikupete eta ez gara pentsatuko. Orduan hori da bat, ez? Eta, hori hola eraikita egoteak eta hori iriki behar izateak, posilemen zerbitzu ematen hasi behar dugulako, mai gainean jartze izkidu inkognita desente, oaindikan ez da izkidu. Gero da filosofia, ez? Normalian gaur hori da tendentzia, holako zerbitzuak kanpoko enpresen esku guztiaren aldekua, ez? Externalizatu, eufemismoa da, privatizatu, hango edo horretara, ez da? Eta, egia gaur egunean badaudela, enpresa multinazionalak eta enpresa handi xamarrak, berme batzuk eman ditzaketenak,
zerbitzu eskaintzeko orduan, kudeaketa ekonomikoan eta abarretan. Baina, kontutan hartu behar da, guzti horrek ere, lan prekaritate bat ere baitan dakarela, eta, claro, gure izintzat sozialki, salagarria ere badala, beste desena enpresa pribatuanetan lan baldintza txarra dianik, baina, kasu honetan, eta batez ere kirol zerbitzuko enpresa baki, badazkau hain zuzen hemen inguruan zerbitzu baten edan enpresa batekin, salaketan eko larriak dianak esan hori da, orduan, gero, filosofiadetik gure iritziz, eta gero, eski hau, demokratikoa da, herritarrak gu hemen jarri baldin bagituzte, nire iritziz, irizpide demokratikoa eta beste, ezinbestean zerbitzu publikoaren gestio publiko. Gero zer gertatzen da, askotan gestio publikori ona ez baldin bada, gero privatizatzeko etzeria perfektu izaten dela, baina uste gure erantzukizuna da, alik eta zerbitzu publikorik onena eskaintzeko, alik eta erarik erokienean dagoenean publikoki gestionatu zerbitzu hori. Porque ez da oso horreza da, gu hemen zertako daude. Gu hemen jartzen gaituzte da oso horreza da. Nik iten de zerbitzu oso horreza. Enpresanak ematen diot, urtean ez tegizamak 1.000 euro ematen izkiot, 5 urteako azpi kontratatzen dut, eta ni astu iten. Hori, izateken errezena da, baina iruditzen zat ikuspegi publikotik eta ikuspegi demokratikotik, eta gure ustez bintzak gu defendatzen ditugun baloriak oinarritzat hartuta, gure esan dezagun balore etikotan hori ez da sartzen. Hori da zerbitzua ondo ematia. Eta zerbitzua ondo ematezken ganean, askotan beste erantzun batzuk eman behar dira. Beste erantzun hori beste herritan eman dira. Hemen zestuan ez, endemonizatuta dago. Privatizatzeko hitzak eta horretik izan zuelen, pixka zogon filosofian gatin uzatera. Endemonizatuta ez, nik uste zuk ausardia esan dezu. Nik uste hartu den erabakia ausarta dara, inkognitan dazkaulako ez, eta ausarta da, inkognitan dazkaulako eta egin daulako apustu baki bat. Eta Mikelek esan du bezala, errexena izango litzake bestia. Aparte, plantilla eta zea bat, espia bezala hori aparte da. Gero igual, guazen ja, zea materiala, ez? Eta aztertu dugu, batzu pasa ditugu. Dana horretu daiteke. Egia da, horrek presio esentia sortzen digula. Ze azkenean, zestoan, honeneko markaetan egindan horra eta inbersiorik ondiena dago. Gano, akigun bezala, horre personala ere, bertan egon dan personal historikoa behien bizitza laboralaren azken zatinan dagoelako, horrek esan dugu guztiekin. Eta orduan, bere garen gu pentsatu genuen, zestoan ere beste arazo bat zegoela, eta pixka bat hori maila batean positibo zatea jodek, ez ikusten genuen, herri honetan, kirolak koordinatzeko eta elkarren behar goto jakiteko, eta pixka bat kirolari dagozkien eragileak hartzeko kirolmea basortzea ezinbesteko zela, eta behar ezinbesteko egokila, kirol mai hori erabiltzea. Gero, kirol bat zaila baten ere hori patu zen, baina kirol mailean pixkat, erabakilean ere proposamenak mailean iratu zirenan, ez? Horrezkaritza politikoak egin den. Kirol maile hortan, gauza horiek esan aurretikan igual, gobernu batzare baten edo, esatia, igual... Ez da bidezko, hilero zapal biantzian ere, hugo zarte hilero da. Esan egitena hori, udal gobernu batek margin hori dut beste kontua da, erabaki horiek hartua gaudela. Ez da, aurreko legealdiko oso batzu ez gai ipatzen hasi dugu, uste egiturak eta bere momentu honetan aurreko legealdien oposizioa zeukan aldean egitura asko kardenagoa dela, eta beste pleno egunean gobernu batzuk egite bere, baina ez nahi zor sartuko, ez nahi lokatzen sartuko. Guk hartu duen erabaki izan da, lehen esan egiten bezala, personal bat dago egoera laboralaren azkeneko zatidaten, eta orduan, momentu honetan konkurso bat, orko kudeaketa integralak suposatuko luken volumen ekonomiko kontutan hartuta, konkurso bat egitea suposatuko luke hilabete desentetako atzerapena. Claro, kopurua gainditu egon litzake, eta kontratazio sistemak kopuru batzu gainditzen genean, bakizuet, zer esan da hori segileatean itxita, ezin dugu dut. Hori berdau lehenbizita. Eta guk sinisten dut, pertsonae, soportu nire, eta gaur egunean, arrazoi ezberdinagatik, eta nik uste gaina ardura politikoak ere badiala. Zestuan badakit, kirol zerbitzuen fama, badakigu, nolakoa da, arrazoi ezberdinagatik,
nik uste ez dala soilik langilean errua ere, uste ardura politiko batzuk badoela hemen legealdi ezberdinetan, igual kirol zerbitzu hori behar bezala zendu etzaiolako, gero bezala politikoki atenditu ez dalako, toketik bat egin bezala, nik uste oportunitatea bat zaiela, behe langile azkeneko zanetan bezala, behe bizitza azkeneko urtetan daude, eta horren aktuan erabakia izan da, langile horiek reforzatu, garbitasuna klabea da, udal honek lanpoltsa publikoa badauka, garbitzaileekin, eraikin bereia lanpoltsa hortatik garbituko da, eguneko 75% dedikazioekin, hori behaiek kein bingo zaie, kantxak lehenko personala garbituko ditu, eta gero, Javik esaten entzuna, egia da, lehen derigarnia zerretatzen, hori asko handiarri honetan, kirol zerbitzuen inguruan, bata garbitasuna eta bestia zerbitzu falta, eta hori egia da, jendea askotan juten zenian area inoretzen egoten, eta ez dakit ikastaroren baten apuntatzeko ere, igual joan bertzien 10 aldiz, hori genditu nahi dugu, irikita dagoen ordu guztitan, areran norbait egonda. Orduan, egindan plangintzan arabera, kurrituko da. Arera irikita dagoen ordu guztitan kurrituko da, kurrituko da eta garbitasuna, egunerokoa, horrekin batea batez ere bi kirol ekipamentu importantienak ireetakoa eta eraikin bereia ere atendituko dira, eta gero, hortik aparte, momentu hontako kirol dinamizatzailearen horre jubilazio bat hitzartu da, eta beste lanpoltza batetik kirol teknikari bat ekarriko da. Zestu da, zestuko kirol dinamizatzailearen eguneko 50 kubritzea. Horre beste aukera bat bai genuen. Ego da jornada erdilean. Jornada erdilean. Beste jornada erdilean. Beste jornada erdilean egongo da, lehenko kirol dinamizatzailean. Baina, danak ordutegia zehaztu dira. Momentu honetan egin duguna izan da, behar egin dira bilera, langile guztiekin, eta egin zegina izan da lan ordutegi bat maigainean jarri, eta eman dira margenak. Ikustu bat ima ez zuek adostuta lan ordutegi hau aldatu eta era hobeagoan aurkeztu dezakezuela, onartuko hori egin da. Hau da gure zeragakia, irutzez gaigu, egokilena dala, trantzizio epe bat, eraikin berri horrek ondik ez dakigu zer eskatuko duen, arazoak ze arazo emango ditu, eta orduan, 4 urte, beste irutzen zaigu, ez da bai, egia da, 4 urte, baina 4 urte ere ez da oso denbora asko, eta orduan, irutzen zaigu, 4 urte barru hor ja, generazional bat eman berko dela, ordurako ja, persona bat jubilatu dago dago, eta beste diak ere jubilazio pasian sartuko dialako, eta irutzen zaigu, garairik egokiena peneta berabaki hartzeko orduan izango dela. Zeratik, 4 urteko ibilbide bat emango dalako, ibilbide horrek erakutsi egingo digulako, eta gure ustez bintzat, oain, beste gabe erabat egonkortzea baino, beste dauzkagun zailtasun horiek, ze garroko personalak izan egin behar dugu, negoziatu egin behar da, enpresa pribatu bateko bihartu ezkero, subrogazioa negoziatu behar da, enpresa pribatuak prestean bolitzake, behaiek prestean bolitzake, orduan, irutzen zaigu bat, zerbitzu hori den martxan jartzeko, modurik honena hau dela. Eta gero hemendik 4 urtean, eta nik hau esaret argi eta garbi, nik uste, zestuko udalaren apostua izan behar duela, lehen izan dutena. Zerbitzu publikoaren gestio publikoa lehen etxi behar da. Hemendik 4 urtean ez dakik emezken egongo dan, hemen dagoenak erabaki beharko zerkin. Nik uste, apostuan irabiedukar. Beti kontutan izan da, errezena privatizatzea da. Kanpoko enpresa bat eman dana, eta nire astu ditena ez, egiten dit dana, ez egiten duzen polizilegi, hori presketa da hori. Eta gira da, inguruko udaletxetan, apostu hori egin izan da, nik alare uste, estuan gaitasun dukidatu ondu dela, kontrol publikotik, udaletxearen kontroletik, zerbitzu hori emateko. Uste, gaitasun hori herriontan, daula. Personala, azken fasian datau, kirol kapitalen bidean gau herriontan, uste kirol maren ere lagundu dezakela, eta orduan, erabakidea hau izan da hondik formalizatu bat erabakidea da. Baina, erabakidea hau da. Gero arazoak sortuko diala, konsumiak ongo diala, oso nik ez dakit zarantzika. Ziuan nik, piko zio dutena. Euskara da, gutxienez, ari urtea, bai? Eta, perspektiba pixko batek. Ari urtea betu beratzen. Eta, kigun nola konguren, bai? Hasta mi terror, ni agertzen una cosa en el baina, perspektiba pixko batekin, azte bat, denbora esan.
nabil, baina zen. Lehenagela, konparatiba erabiliz, aizotako zinegotzi bezala, oso gehienetan, kirol saia beraiek kudeatzen dutenez, zestua, nukleoa. 2 milioi kostatu den, kirol begi bat, 5 langile badima dauden, ikusten du, hasiera probaiteko. Herritarren konparatibaz, den erabili da, aizotako, lehenetako konparatibaz, nik uste dut, hasiera emateko eta probaiteko, eta bertako langile publikoek bultzada bat emateko, oso handi da, hola. Hori ikusita bai, ikusita osoetan beraiek kudeatzen dutela. Da, virtualak. Hori da naso, ez dira, virtualak. Denborak zango du. Ni iritsi bat da, besterik esan. Momentu honetan, plaza, struktura organikoan hiru daude, hiru persona daude. Gero, datu bat, Gipuzkoan, kirol personal publikoa kontutan hartuta, bataz beste, zestuko biztanleko kopuruari, 1,1 horretzen. Begiratu, esforzo, egin izan dugu baina arte, kirol personalakin eta baina ere esforzo egin. 1,1. Orduero, esan behar dut egiten, izin izoa, naiz eta rentate kapital horra izan, noko dira duen, eta zorra zola den. Hori, bertxeko da, eta horretu egin behar du, hori da, no dela rentate kapital. Gure modelo bera, baina jarri behar du, gurea ez bestela. Listo. Bueno, esan da asuma da horien bukaeran irigitzia. Personak izango dira, zer irigitzeko, tarifa gindarean, baskiditza kanpaten baina garen bukaeran batean sartuko dira, eta orduan, froga egiro bezala egituko dugu, abendur artekoa, hor da aso berteko. Orduan, normal, kandiari ditzaio kobratuko baskide egin denak, 2 hilabete horiek duan izango ditu. Eta 2 hilabete horiek gaurko dute bete ere, horren arazoa guzumiak konpontzen eta martxan ondoratzen. Egia da, aleren dena, usten baldin badegu, bete pasata gero, bilakaera oso txarra dala, eta ez dala jasangarria, momentu hortan ematen edan funtzionamentoa, egia da, saldaketak inberko dira. Lagurte horretan, malgutasun eman beharko dara hori, eta gero, jaratzea dago pilona, hori ziurrenik legalinen amaiera eta horren hasieran tokatuko alako, barruan hartuko da, erabaki definitibuan. Oen, lehen tokatzen gure beste nukera bihartzea dela hartuko dira. Pentsatzen du, hola, era duin batien hori, martxan jartzeko baldintzak badaudela. Hori pentsatzen du, baina, ez dakit, eta gero ikusten du. Beste gaia. Horretzen ez dudan historia bat entzun dut. Hemen zeskoan badago retzen de guardia. Zer egin buruz? Zer egin da? Baizaki, larrialdiak, Bueno, zeak, udaltzainak eta brigadak, telefonua zerbait bertagotzen bali mada, edo deitu alizateko, eta gito horrek, adibidez brigadan, izen dauta badao, adibidez batek, telefonua martxan eukitzeko, azte bukarak eta bat. Hori bai. Erabakitzeko, ateraldia bat egin behar dugun ala ez, nore bat etxen du langilea berak, Nola zerrikin? Gehi bat atetzen baduzu, langilea badu. Zerretan, larritasuna, neurtzeko neurria, unbehartua da, ezinbesteko da jutea, edo itxaron behar dut, edo zer, hori noren gainean geratzen da. Politikoak alegia jasotzen llamada horrek, kontatuan jarri berko, bere arluan, eta makinen politikoak, izan daik ertxin, izan daik ni, olako alimana, eta geho, badokio balimada brigadan zerbait, nire azkar brigadan dan telefonoak eta mobilizatzia da, jendia. Zerbait. Egia da, aieguna zen, eta
ikusi gendun, eta ginen eta motozerratutak gehiago du. Neu personalki, beste batek lagundutan, neu garrik nuen, itxaren batea hori batek. Baina, kasu... Biharko geratzen zaizki, nire txarra bukatzeko, ja, beste egun batera, kutsiko dut, eta txarra biztan. Hori izan Santiago nik etortu zen. Ari egunetan, hori gatko, gaurtua gatko, egunek esan bezala, guk, emergentzi gorokoan gertatzen gara, telefonetara, gugenena eta nire abeki abixo autortzen dira. Edo eskolako alarma saltatzen badut, aurra kasutan gai. Gero kasu honetan, daukaguna normalian, erreten bezala zertuna zerbitzu dut dut txionek ez dutik, baina bai daukagu disponibilidadean, bat enkargatuak, lanetik kanpo baldin bada bere bat telefono hartzen du, emergentzi bat gertatzen baldin bada, deitu eta aktuatzeko moduan daude, beste kontua da, depende, eta emergentzi hundia baldin bada, udalaz gaindiko erakunde atueko dute parte, baina, protokolo igual ez da ordenatu egia ere, baina zentzuetan funtzionatu izan da, eta baina arte gorra arazoa da. Protokolo, zentutu behar txugun, edo ez, eta gutxinez, udaletxeak bai ondo pidatzeko, informazioa behar dugu, ekonomia esateko, kanales de información, langiletik, teknikoari, zinegaitzari, alkateari, a ber, egoian, non buskatzen den, eta repasatu behar du, ibilbide osoa, odo futxantzeko, bestela, eskakintasunetik, ezin inor, utako inor, ezin du lan egiten. Protokolo hori, gutxinez, begira bota, a ber, azken finean hemen, eno gaude, gauza hobetzeko nahi. Nore jakin nahi, zeratik gaudetu. Gauza esan baino lehen, zerbetatu den, nola pentsen duen, erraki zerbetatu den, hobetxe badukabala, pentsatzen dut, beti hobetxe badukabala, gure neurri arabera, zaiak hori... Hobetu da nien, zer hobetu. Baina oinarte, egiletzen da, ez dugu jasolako kejaiko hori ez dugulako oinarte bermau. Nahi bintzat etzat iritsi. Nahi alde dut ezkitenean, nahi zazte gukara izan, soluzio emantzako eta ez da jaso beste inongo... Begira, hartuko pikapa, ustela eta, totakeria bat, edo, kristo marroia daukagu, alguien que nació ahora, hori nahi, eta tenemos de igualado, ez da gozen ez da, nahi bari izango itzateke, dena artean astutu behar du, ez da, irabatu. Antzala erratu, etxeko du, hau zen buka. Paskarik asko. Besteik ez dago komentatu, datorren mileko plenoa, berez, ilan 31 osteuna da, berez, 31 antolako litzateke, baina hor, tendente dauzkagu, ordenantza fiskalak. Hasera batean zalantzan egon ginen, plenoako ordenantza fiskalak sartzea, baina gira esan denborarekin justu bilegea, eta ordenantza fiskalak, daukan garantzia komenitzea, aztertzea. Eta orduan pentsatu dugu batek ekonomiko pleno guztia, baina hor tekniko bat egon hori da. Azkenean ordenantza fiskalak plenoak onartu behar ditu, 2008 ordenantza fiskalak da zein naiz, eta plenoak onartuta gero, horreak esaten du, prozedura bat egin behar da, jendaurra egon behar dira, horren kontua da, urriaren azken proteizioen eskio, gabonak, biola kontuan hartuta, abenduaren horitik aurrera kasik eremu inagilean sartzen geha, eta orduan, eskoak den askotan, behin betiko onarpena, abenduaren 31 baino lehenugo, eman gabe egotia, eta 2020an indarrean ezinbestien, urtarrilaren batean, ordenantza fiskalak indarrean sartuta baino dutenez, fiskalak eta denborako gutxui ondila bakin aztertzea planteatzen duena da, urriaren 31 plenoa egin ordez, urriaren 24an egitea. Nik urtu da. Lehenkoan komenta bat. Ilegitza batean komenta bat.
urriaren 22an, eta hartara urriaren 22an ordenantza fiskala onartuta, abenduaren 20ko edo ja, jendorreko prozedura guztia pasata, behin betiko onartzena emateko modaren goginak. Eta, tartian hogasunekik edo, ordenantza fiskalak astatuko dira, batzordian, ogasun batzordian, eta gero, taloko pleno hartuko genituzke, gauzak ondo. Bialduta dagoe, zean, ikusi duna, ez dagoe bialduta. Igual konbeni da, korreotara bialtzia, ordenantzak bai, intzan zirribor hori, esatet, pixkat, denuo jendia danak behitzen puti mani magea, eta hori. Bueno, beste gizko dena da, gaurko